Xabier, bigarren galdera. Komunikabideetan, sare sozialetan, lehen sektorea, landa garapena ondo ari gara komunikatzen? Nik zalantza handiak ditiet motei. Bazekiat, komunikaziorako estrategia bat badagoela eta ahalik eta ondoen egiten saiatuko ditugu noski, baina neuri egiari zor kaleko munduaren eta baserri giroaren artean distantzia handiegia dagoela iruditzen zaidak. Kaleko hainbat umerentzat baserri bat ikustea duk dinosauro bat ikustearen pareko. Eta behi bat nola jezten den, edo ardi bat nola jezten den, edo azpiak nola ateratzen zaizkion, eta horiek berri, zer da hau. Ni neu, orain dela urte batzuk, ez asko, ataunen izan induen, kable bidez belarfardoak eta nola garaibatean nola jaisten zituzten eta ikusten. Han oraindik ere baserriren batean eusten zaiolako sistema horri. Eta ura oso bitxia iruditu zitzaidan, baina oso ohikoak edo gertukoak edo beharko luketen gauzak, basabereak eta etxabereak eta ezagutzea eta gizon bat edo emakume bat segan ikustea edo gaztagintza edo horrelako gauzak askoz ere gehiago ezagutu beharko genituzkeenak iruditzen zaidak kaleko jendeak oso urrunekoak dituela. Eta ezinbestekoa duk kalearen eta baserri giroaren edo arrantza munduaren arteko distantziak hurbiltzea. Eskerrik asko, Xabier.